Irakaslea zara EHUn eta ikerlaria Laida taldean literatura eta identitatea lantzen duzue bertan. Bai, egia esateko, lehenengo hitz asmatu neban, izan behar zuen mundekatik hurbil Laida. Eta gero, jarri gentzen esan nahia. Ez, berma da. Egia esateko literatura eta identitatea, iritzeinako identitate bai soziala eta bai giza bakananekua behar zuela aztertu talde honek. Eta literatura gizartearen oihartzun giza eta literatura pertsonaren oihartzun giza. Literatur kritikaria eta aldi berean idazle izatea bateragarria alda? Nik ez dut zalantzarik egiten, bai. Eta batzutan idazleek izaten dituzte ideiarik handienak literatura munduan. Edo jartzen dira eztabaidan beste mugimendu batzuekin, edo ideia batzuk botatzen dituzte, eta orduan beste idazle batzuk jarraitzen dabe. Bide hori. Adibidez, Aresti, ze poeta handia, eta era berean literaturari buruzko hausnarketa handiak egin zituen poeta bat. Lauaxeta, mungian gagoz, Lauaxeta idazlea, eta behin eta berriro, eta batez ere horixerekin, poesiei buruz hitz egiten. Beraz, literatura egin eta literaturari buruz hausnartu, uste dut batera datozen elementuak dira. Adibidez, Atxagak bere hitzaldi guztiak ederto prestatzen ditu literaturari buruz diranean. Atxagak badu literatur arkitektura bat eginda, eta badu baitare lan literario oso bat bere eskuetan gure esku utzita. Saiakera generoan egin duzu lan oparoa eta esan daiteke gainera edo behintzat aurten lan bat baino gehiago plazaratu dituzula. Hori da taldeak duen doaina, ez da. Talde lana egiten dugunok, ez dugu bakarrik gauza bat egiten, baizik eta taldeari eskaini, bakotxak alduena edo nahi lukeena handik bideratu, ingenieritza lana. Eta saiakerarena egia da, batzutan akademikoagoa izaten da, beste batzutan ez horren beste, baina literatur kritikan eta literatur historian egonda, saiakera da egin behar nuen. Segituan, liburu honetaz hitz egingo dugu, euskal poesiaren antologia egin duzulako, baina ez bakarrik beste batekin egin duzulako. Bai, hor Paloma Rodríguez Miñanbersek eta biok egin genduen antologia hori. Paloma ikerlaria da gure taldean, baina batez ere poeta da. Eta poeta nagusi bat sari birekin. Berak badaka Ernestina Etxampulzin saria eta Blas de Otero saria baita ere. Harritzen gaituena ez da gorazarrezko konfiantza, baizik eta zenbatetan errepikatzen den gorazarrea euskal kritikan poeta hasi berria denean. Paloma eta Jon, biok zarete antologia honen sortzaileak, baina enkargo baten du sorburua nolakoa izan zen enkargu hori? Suroeste aldizkariak, Badajozen egiten aldizkari batek, bazuen asmoa Espainiako, Iberiako poesiaren antologia bat egitea, hain zuzen ere urtemugoa jarriz. Orduan aldizkari hortan agertu ziren Portugalekuak, Galiziakuak, Asturiasekuak, eta, guri tokatu jakun neurri batetan Euskal Herrikuak aipatzea. Hasieran esan orain agertu dena, baina enkargua hori izan zen. Iberia osoko poesia bilduko zuen ale monografiko batetan parte hartzia. Behin erabakita lan hau egingo zenutela, nola izan da lan prozesua? Lan prozesua erosoa izan da, bai, printzipioz hor beti zenbakien magia erabili dugulako, bai. Orduan horrek markatzen zuen apur batean antologia honen bidezidorra. Eta horrek ere ahalbidetzen zuen autore batzuk azaltzea eta beste batzuk, zoritxarrez, ez azaltzea, ez? Orduan horregatik diot, zenbakien magiak edo, bai. Elkarrekin egindako lana da, zuen bion artean banatu zenuten, hasieratikan bakoitzaren bete beharra? Ez. Hasieran igual pisurik gehienan eukartu neban, baina badinatzut, kanpotik etorritakoa denez, urtemugoa zan poeten jaiotza urtea. Orduan 1980-larogeitik onakuak izan behar ziren, eta, berak aipatu daben zenbaki magia hori
horrek funtzionatu zuen, eta 80tik honakoak hasi ziren argitaratzen 2000 urtean. Eta orduan hartu gendun 2000 urtean baita ere, ez jaiotza da 1980, argitalpen urtea da 2000 eta 2000tik kasik gaur arte, edo behintzat antologia egin zen arte. Orduan hor nik egin eban saretsu bat, esanaz, zenbat idazle ziren, zenbat poeta ziren, 80tik honakoak, zer argitaratu zuten guztiok, hor badago kuadro, kasu honetan esango dugu kuadro magiko bat, karratu magiko bat, eta horren arabera aukeratu genituen, ez? Obra bi gitxienez izan behar zituzten argitaratuak, hemen onartuak izateko. Artean, Izaskun Grazia Quintanak eta Asier Larretxeak bazuten euskal poetei buruzko dosierra argitaratua, baina irizpideak, eta bertan diozute gainera, baina irizpideak ez dira berdinak izan. Bai, ala izan da, bai. Orduan, aipatu izan dugu, haiek egindako lana ez, baina, bueno, guk beste zera batetik jona izan dugu. Orduan... Bai, hemen biltzen direnak dira pixka bat, haiek, baino pixka bat gazteagoak. Batzaren bat badago, ez, irizpide honen arabera sartzen dena, baina, bueno, honek dira pixka bat berriagoak, edo gaurkoagoak. Sei poeta bildu dituzue antologia honetan, zergatik sei hauek? Bueno, lehenago esan dako irizpidea da nagusi, ez, bilatzen gendun trajektoria bat. Hori da lehengo aipatu beharko genukena. Bigarrenez, ez da datu jakina, baina hemendik izei honetatik 3 poeta izan dira Espainiako gazteentzako poesia sarian finalista. Hor egon dira irabazteko zorian. Jon Benito, Asier Larretxea eta Beatriz Txibite. Orduan, gehien batetan trajektoriak agindu zuen, baina bigarren honek ere bere pisua izan du. Bai, ala izan da. Zer bereizten ditu bata bestearen gandik eta zer lotzen? Bereiztea baino nik esango nuke lotzen duela. Bereiztea da beti abots propioa izango duela, poeta bakoitzak, bai. Orduan, horretan ja gehiegi igual sartzea. Baina amankomunean dutena bai, ez? Hau da, amankomunean dutena da hori gizartearen inguruko kezka, beti ere nitasuna, bai, hau da, identitatearen kontraesanak, paradoxak, bai, hau da, orduan pentsamendua eta bizitza, bai, nola batzen dituzten poeta hauek. Nik esango nuke igual hori, bai, nabarmentzekotan. Bueno, esan beharko dugu zeintzuk diran, ez? Usteot derrigorrezkoa dela, guk antologia egiten dugu, baina hai esker, eta haiek dira protagonistak, ez da? Jon Benito, ondo esaten ditu da noren. Asier Larretxea, Jone Gorostarzu, Inigo Astiz, Peru Magdalena, eta Beatriz Txibite. Sei horrei esker eginda antologia hau. Baina hori, poema libru biren egile bintzet, ez, trajektoria izatea, ahotsa ja heldu bat, ez. Batzuk behar bada poesia itxin dabe, baina, bueno, jarraitzen dabe bidean, ez da. Uste duzue belaunaldi baten adierazgarri direla sei poeta hauek euren ahotsak? Belaunaldi batena edo... Ez guztiz, esan nahi dut, bai, hau da, ez daudelako danak edo, bai, hau da, lehen Jonek esan duen bezala, irizpide nagusi horretan ez sendotasuna, baina badaude ere, bai, orduan liburuan, prologoan kontatzen den bezala, badaude obra bakarrekoak, badaude beste batzuk kanpoan geratu direnak, orduan igual ertzia izan daiteke, kontsideratzea diot hori, ez? Hau da, haiek direla, ordezkari bakarrak edo, ez? Nik dena dela, holan, galdetzen badozu zer den belaunaldi literario bat, nik esango nuke zetz. Hemen bakotxak bere bidea egin du, eta, bueno, bestalde batetik nienago belaunaldi literarioan alde, beraz, iruditzen eta egileak aipatu behar direla, prozesuak aipatu behar direla. Eta neurri batetan, prozesuak begiratzen badira, nik bai esango nuke neurri batetan, hemen badagoela garai bateko itzala. Ez neuke esango honek direnik behar bada osotasuna agertzen da benak. Baina neurri batetan,
hemen agertzen diren berak aipaturiko gai batzuk, badira gizarte honek garbian, bere barruan, dituen aipamenak edo simboloak edo gaiak, ez? Nik neurri batetan, bai iruditzen jata hemen badagoela epe baten isla, gizarte epe baten isla. Eta horrek liburuari ematen dio batasuna, dudarik gabe. Bai. Baina zaila da hori, zentzu, ez nik esan duan bezala, zentzu ertsi batean, belaunaldiak mugatzea eta bai, eta hori, gainera, igual hori, belaunaldien existentziak azken finan ere ikuspegia pobretu egin ahal duelako, azken finan, horregatik zu diosuna, ez sinestea horretan. Nik ez dut askorik sinesten, ez egia da, belaunaldi literarioetan, bai prozesuetan eta bai proiektuetan, ez? Baina, eski Espainian bakarrik erabiltzen da belaunaldi literarioaren kontzeptua, berezia da, hementxe bakarrik geratu da. Eta orduan, eta guk, Euskal Herriko literaturan ere, belaunaldi hitzak badu oraindikan, baina toki bakarrak dira. Besteetan erabiltzen dira beste irizpide batzuk literaturaren historiaz hitz egiteko.